Hementxe badau santutegi bat, Nazarenena, eta bertan badago Jesusen imagina bat, el Señor de los Milagros, Peru osoan, eta batez ere Liman, debozio oso handikoa. Urria, dedikatzen zaio berari, eta bertan egiten da prozesio bat ikaragarria. Munduko prozesio katoliko handienetako bat dela normalen esaten da. Eta hauxe da, gaurkoan eakutsinen izueken santutegia. Gaur egun hauxe dugu debozionen zentroa, Nazarenen santuario hau. Gaur egungoa 18. mendekoa dugu, santuario barrokoa, baino egon duzan beste bat lehenagotik, 17. mendekoa Sebastian de Antuñana, euskaldun batek, jartzen dut denazion bizkaino, eta euskaldun batek indakoa. Eta hain zuzen ere tradizioa edo debozioa lehenagotikan heldu zen. 17. mendean Angolatik ekarritako esklabu batek baita baten Jesus beltz baten irudia pintatu zuen. Eta Liman askotan egoten dira lurrikarak eta olakoak, eta hoietako baten sumatu zuten dena erori zela baita ura izan ezik. Eta hortik sortu zen debozio hau. Hauxe dugu imagina, eta izugarrizko debozioa egoten da Peru osoan. Entre nubes de incienso y al son de trompeta, clarín y tambor, entre saumerio, fe y oración, avanza lentamente el anda del Señor. Su rostro es un milagro, su pecho, ternura, su voz, dulce consuelo, y sus ojos, piedad. Una mano morena teniendo un adobe, por lienzo trazó con pincel de azucena la estampa del Señor. Octubre al despertar de su sueño feliz alfombra la ciudad, desde el cerro hasta el mar con flor de jacarandá.